Eskerrik asko, ona etortzeagatik, egunon eta ongi etorriak. Bueno, orain dela hilabete batzuk, ba, Aritzetako bezeroaren bulegoa berriak zabaldu genitunean, bidiko bezeroen bulego berriak zabaldu genitunean, ba, esan genuen Aritzetako parkina bera haunditu egingo genula eta bueno, horretarako azterketan hasiko ginela eta proiektuak eta prestatzen eta abar. Bueno, ba, ja gaur ona gatoz proiektua bukatuta eta ja ba, obraren nundik nora emateko asmoarekin. Gipuzkoako foru aldundiak daukan helburua da gidariek beren ibilgailu pribatua aparkatu eta ahal dutenean garraio publikoa erabil dezatela. Parkin hau garraio publikoaren lotura ere bada gaur egun. Egun eta erabiltzailek hori ezin ez dutenean, ibilgailua konpartitu dezaten aukera ematen diegu Aritzetako parkin berri honekin. Como decía, hace unos meses ya anunciábamos cuando abrimos las oficinas del Centro de Atención al Cliente de Bidegi en Aritzeta, anunciábamos la ampliación del parking existente hoy en día en Aritzeta y bueno, el objetivo de la Diputación Foral de Gipuzkoa es alentar a los conductores a aparcar su vehículo privado y hacer uso del transporte público. De hecho, este parking también es punto de encuentro para enlazar el transporte público en algunos casos. Y cuando eso no es posible, la Diputación Foral de Gipuzkoa pone a disposición de los usuarios más plazas para compartir coche. Ese sería el objetivo principal, que es una medida mucho más sostenible, tanto con el medio ambiente como con la propia economía de los usuarios. Desde que hace aproximadamente 11 años se inauguró este parking disuasorio o llamado disuasorio, el número de usuarios ha crecido y el parking se ha quedado, podemos decir, que pequeño. Aparkalekua handitzearen kostua eta ja atzo bidegiko administrazio kontseiluan onartu genuen adjudikazioa, kostua izango da 1.300.000 eurotakoa IBA aparte, ez? Hau gehi IBA izango litzateke. Esan bezala, atzo jada adjudikatu genuen Bidegiko Administrazio Kontseiluan eta martxoaren 2019ko martxorako jada zerbitzuan sartuko da. Lau hilabetetako iraupena izango dute lanek eta zerbitzuan aurre ikusten dugu, ba gehienez martxorako indarrean egotea. Guztira 305 aparkaleku egongo dira gune honetan, gaur egun dagoen beko gune honetan, eta beste norantzan, Behobiako norantzan sarreran dagoen, gaur egun dagoen aparkalekuan 44 aparkaleku daude, horiek ere jarraituko dute berdin. Baina aparkaleku berriaren gunean guztira 305 aparkaleku izango dira. Lanek irauten duten bitartean, bueno, pentsatzen dut jendearen kezka hori izango dela, baita ere ez, gaur egun kotxea hor uzten dutenek, ba nola konponduko ote diran hori izten baldin badugu. Bueno, egokituko ditugu bitartean behin-behineko aparkalekuak beste zonalde batzutan, Aritzetan bertan, hor dauzkazute irudiak, arreta zentruan, hau da, itxiturakin dagoen leku horretan, hor ja egokituko ditugu 33 aparkaleku, beti ere behin-behinekoak izango dira. Esan bezala, hauek arreta zentrukoak dira, eta behin-behineko aparkaleku bezala 33 egokituko ditugu hor, obrek irauten duten bitartean. Behobiako norantzan, hor badakizute sarreran, justu gasolindegira sartzeko sarreran, dagoen aparkaleku horretan, 64 ibilgailurentzat aparkalekua sortuko dugu. Hau da, gaur egun ibilgailu arinak daude alde batean eta beste aldean, ezkerraldean kamioiak daude. Hor sortuko duguna da, kamioiak dauden lekuan ere egingo ditugu autoentzako behin-behineko aparkalekuak. Eta pixka bat aurrerago gasolindegi ondoan
eta gasolindegia berarena den gune batean hor egokituko ditugu kamioiak. Guztira, behin-behineko aparkaleku hauek obrek irauten duten bitartean 107 aparkaleku izango dira. Beraz, eta guk uste dugu nahikoak izango direla, bitarte honetan, gero Alfredok esplikatuko du gainera lanak egiten ditugun bitartean, ez da erabat itxita egongo obrak egingo ditugun aparkaleku hori, fase desberdinetan, okupazio desberdina izango da, eta oain Alfredok hori esan bezala azalduko dizue. Horretaz gain, esandako 107 aparkaleku horiek egokituko ditugu, obrek irauten duten bitartean behin-behineko aparkaleku gisa. Badakizue norabide aldaketa dagoela Aritzetan eta beraz edozein aparkalekura iristeko badago mugikortasun egokia dago horrez, bai batera, bai bestera sartzeko. Eta besterik gabe, bueno, Alfredori emango diot hitza, ba pixka bat obrek nola antolatuko ditugun faseak eta zen nola egokituko diran. Eskerrik asko. Egunon, gerturatu zeaten hoi. Bueno, gaur egun Aritz eta inguruan, osotasunean, argazkian ikusten duzuen Aritzetako inguru hori, gaur egunean ditugu Arinentzat ibilgailu gaizken dutzen da. A ber, oin, hobeto? Bueno, berri dazten naiz. Gaur egun Aritz eta inguruan, hor argazkian ikusten duzuen gune hortan osotasunean, ibilgailu Arinentzako ditugu 149 aparkaliku obra egin behar dugun lekuan, 149, eta Behobiako norabidean ditugu gaur egun 44. Obran zehar, 149 ibilgailuko parkin hau ez da osotasunean irikita egongo, zatikan tarteka, eremuka, obrak aurrera joango dira. Gero, hor galduko ditugun aparkalekuak nolabait konpentsatzeko, Behobiako norabidean daude zen 44 hoiek, hoieri gehitxuko diegu, diputatu andereak esan da moduan, beste 74. Beste Arinentzako. Eta Aritzetako bezero harretagunean 33. Behin-behinekoak izango dira eta holan kudeatuko dugu obran zehar eta saiatuko gera erabiltzaileei bainolako kalterik ez egitea eta errestasunak ematea. Bueno, obra hasiko da azaruan. Azaruan hasiko da obra, 16 aste, 4 hilabete iraungo ditu eta bukatuko dira otzailean. Obra banatu dugu 4 zatitan, 4 fase desberdinetan. Fase bakoitzak edukiko du eragin desberdin bat 149 aparkaleku hortan, fase bakoitzean parkinan eremu baten ingodako lan. Orduan, bigarren fasea izango dela abendua eta urtarrila, hor parkinan erabilera murriztuko da 148. Hor izango da kritikoena, fase kritikoena. Gaur egungo 149 ibilgailuntzako dagoan parkin hori, bigarre fase hortan, egiko dugu erabiltzaileengan eragina handiena. Erdia egongo da itxita, baina beste erdia egongo da erabilgarri. Urrengo faseak, aparkaleku goizago egongo dira erabilgarri. Bien, puntualki gerta daiteke, obren beharregatik, egunen baten baten, aparkaleku guztia itxi beharra. Aparkaleku guztia, egun puntualak izango ja, bakarrak, eta saiatuko gera egun horiek izatea, oazte bukaeran, ero ostirala, hau edialako erabilera gitxien dakanak aparkalekuak. Ben, esan dute moduan, azarotik otzailera jungo dira lanak, eta diputatu andereak esan du moduan, obren bitxartian egokituko dira beste 33 gehi 74 aparkaleku
ibilgailu arinentzat. Vale. Gaur egun ditugun datuen arabera, gaur egun egunero 550 ibilgailu desberdinek, matrikula desberdinek erabiltzen dituzte gaur egun ditugun bi aparkalekuak. 550 ibilgailu desberdinek egunero. Eta astian ziar 1700 ibilgailu desberdinek erabiltzen dituzte 149 gehi 44 aparkalekuak. Gaur egunean ditugunak bi norabidetan. 1750 hain zuzen barkatu. Lehen 1700 esan dut, baina 1750. Eta astian ziar ditugu bi egun martitzena eta asteazkena osotasunean bete itzen diala. Hau da, egun horietan martitzena eta asteazkenean aparkalekua egoten da ziaro beteta 100%. Horrek esaten nahi duena da, bueno, astelena eta ostiralean adibidez lekua egon arren, gainontzeko martitzena, asteazkena eta astegunean erabilera 100%-a dela goizeko 8:00 eguardiko 3:00 arte gutxi gora bera. Nagusiki neguan, oporralditan eta ostiraletan eta holan, ba, erabilera gutxitu itzen da. Eta bueno, bau edia pizkat, obraren gora berakuak eta beharraren justifikazioa. Bueno, gehitzeko bakarrik obra izango dela eremu berdinean. Ez entzuten? Bai, a ber, orain bai, gaur mamuako zer dauden. Ez bakarrik gehitzia, gaur egun dagoen eremu horretan, behian dagoen eremu horretan beste pisu bat gehituko zaiela. Obra bera izango da beste pisu bat gehitzea. Ez eremu hori zabaltzea, baizik eta pisu bat igotzea. Eta esan bezala, otsailean bukatuko dira gutxi gora bera lanak eta martxorako ja erabilgarri izango da. Eta besterik gabe, ba, galderarik baldin badukazue, erantzuteko prest gaude. Egunon, nik nahiko nuke esatea gazteleraz ere alegia ez dutela kezkarako biderikan erabiltzaileek izango dutelako nun aparkatu bitartean, lanak egin bitartean, hori aintzan eri. Eta zuri, ez dizut oso ondo ulertu esan duzu, 550 autok erabiltzen dituzela aparkalekoak, eta hori 1750 esan duzu. Bai, pizten dago, baina batzutan. Después de esta obra vamos a tener un parking de 305 plazas, más las 44 que tenemos en el otro sentido, que es el sentido Behobia, que es el actual, y en el futuro ese parking quedará igual también, ¿no? Serían 305 más las 44, 349, si no me equivoco, si no he sumado mal. Desde luego hemos tenido en cuenta la afección a los usuarios y mientras se realicen las obras de este parking vamos a habilitar desde luego otras plazas que serán provisionales, pero que serán suficientes para cubrir todas las plazas que se ocupan hoy en día. Así es, hasta aquí neiduz un gehiago gehitzia, edo, si queréis que amplíe más. Vale. La obra va a consistir en aumentar, en prácticamente doblar las plazas, pero no se va a extender lo que es el parking actual, sino que la obra va a consistir en hacer un piso más. Se alzará un piso más en el parking actual. Vale.
luego una de las una de las uno de los requerimientos que se pedía en el pliego a la hora de diseñar el proyecto constructivo era que todo lo que es la cimentación y la estructura esté dimensionada para en el futuro poder, en caso de necesidad, poder construir otra planta en el futuro. Entonces, todo lo que es el dimensionamiento de todas las zapatas y toda la cimentación del el parking resultante de lo que vamos a hacer ahora, en el futuro podría soportar, sin tener de una manera más económica, otra tercera planta en caso de que la demanda de de este servicio pues sea excelente. ¿Alguna otra pregunta? ¿Beste galderaren bat? Bai. Ez. Ez, gaur egun ez daude garraio publikoko lineak. Baizik eta badaude taldeak edo enpresak edo gainontzekoak erabiltzen dituztenak hor aparkaleku hori autobusak eta beraiek antolatzeko. Beraz, garraio publikoa ez erakunde publikoetatik antolatua, baina bai beste erakunde batzutatik antolatua. Beraz, gaur egun praktika hori badago zenbait lekutan, eta nik uste dut aurrerantzean ere sustatuko ditugula antzerako neurriak. Hoy en día, es punto de encuentro de muchos trabajadores, el parking actual, y es verdad que no hay ninguna línea de autobuses o de transporte colectivo público, pero sí que hay colectivos, empresas y demás que utilizan el parking como punto de encuentro y recogen a gente con autocares y con transporte público colectivo. Y esas supongo que en un futuro también intentaremos que esas medidas se amplíen, ¿no? Que la gente haga uso del parking precisamente para que sea más sostenible, para que los usuarios tengan esa práctica y para que, al fin y al cabo sea mejor tanto para la economía personal de cada usuario como, desde luego, para el medio ambiente. ¿Besterik? Vale, va, mila esker.